Kaixo, Mikel! Kaixo, arratzaldeon, ugeni, zemoz? Ondo eta zu? Ni, primeran, hementxe. Jo, benetan, mila esker etortzea batzuk. Zuri. Ikusi, aurreneko aldila da, honea etortzen naizela. Galdu inda, ez zait bat ere abitzen, zerretik fakultatea infernua da. Bueno, oso ondila da. Txoko asko ditu. Bai, txoko asko, bai, zirrikitu asko, bai. Hala, Mikel, horiakoa zaitugu, Bai, hori jotarra nahi, bai. Eta okerez bada, izkebelu gano eta esata beno, igualu, aiai bizitzea, Bai, aiabako lurraldetan bizi naiz, aia mendilan ez. Justu, hori jo muga egiteun, etxetxo batzutan, bai. baina zu horietara sentituko zera, Bai, nahi ez dela ere, nik beti atatzen zaiti hori jotarra naizela, eta aian bizitzen naizela. Zergatik surfa. Zergatik surfa? Bueno, hori txikitatik etorri zan, gu hori jotarrak izan da, bai herrilua eukita aldamenen, eta bai itxasua, nire gurasoak beti kontaktua eduki due itxasuakin, eta gu txikitatik ondartza zale amorratuak izan geha, eta azkenen surflari bihurtu ginen. Baina da horiak bi ondaretza daude. Orain zer, barkatu? Horiak bi ondaretza. Bai, bi ondartza, bai. Bat herri jokua, eta bestia itxasua mateuna, bai. Herri jokua Txurruka, bai. Bai, nik egile esan, batzutan, Maria gora da honen, udaran, han ibiltzen naiz igiriten, ere bai. Surfa itxasoko kirola dela esango dugu, baina bestela zepanogan. Baina olatuekin hauen benetan dago kirol bat da surfa, Bai. Surfa iteko itxasuan olatuak berdia, bai. Tamaina igual dio, txikiak edo hondiak, bakoitzak erabakitzeu ze olatu mota gustatzen zaizkion, eta gero, zuk ze gustatzen zaizun, bata edo bestea, egun batzutan igual handia egotea, beste batzutan txikia, zuk erabaki, ze egunetan nahi desun uretaz hartu. Zentzuk izan zian zuen pausua surfunduan. Bueno, lehenengo pausuak hasi nintzen, egurrezko xafla batekin, bai? Egurrezko xafla horrekin, ureskinan, orduan izango nituen, zenbat urte izango nituen. 8 bat urte dola izango nituen, eta nire aitonak bere garaian zarautzen egurrakin itezun lana, eta guk txampero deitzen dion. Eta harrekin, gero pixkat paipo batekin, bai? Paipo horiek hanketan aletak jartzen dituen, bai? Olatua errezago hartu ahal izateko, eta gero nire anaiak eta bai lehengusuak, edo bai zahar ozioala, haiek surfeko tablak bazituzten. Orduan, haiei begira gelditzen itzan, eta inbiditan, bai, noski. Orduan, behaiei pixkanaka, nire anaiai uretatikan ateratzen zanen, tabla eskatzen ion, eta antze ibiltzen itzan. Holaxe izan zen, hasiera. Zeuk behar da kontutan
olatuak hartzeko garaian. Zer euki berdan kontutan? Bueno, lehenik eta behin, pixkat segun ze adinan arabera, umetatik anazte zeanen, igual, sorosle kaso egin, non surf egin behar da, zure gurasoak baldin badaudez han inguruan ondartzan, kontu egin dezatela, zuri bistazo bat emateko, korronteak egoten dira, bai? Orduan, korronte horiekin ez badakizu nondik ibili behar dezun itsasoan, eraman zaitzakete, eta zu urduri jartze baldin bazea, igual, urduritasun hortan, akatsak egin ditzazkezu. Orduan, hori izango litzake gauzik importantenetako bat, bai? Eta gero pixkanaka, hondartza ezagutzen jutezea, eta olatuk nondik etortzen dian, eta, pixkanaka, ez zaizu egiten hain arrotza itsasua. Eta, orduak sartu, eta esaten bezala, gusto gotokin aldapik ez. Ordu itsasoa ulertu dudanez berez agortza izan daiteke. Itsasua? Agortza. Agortzea? Agortza. Oso latza izan daiteke. Bueno, bai, itsasuak, olatuak, jakin behar dezu, korronteak eta hori komentatzen zutena, nondik norakoak, zeatekan, alperrik indar edo igeri pila bat dekazu ditia, korronteen kontra eta zu lekutik moitu gabe. Orduan, zuk ezagutzen badituzu, korronte horiek, indarra galtzen joaten dira, leku aldatzen joaten dira, orduan, bistaz ikusten dira, kanpotik, uran mugimendua desberdina izatea, orduan, zuk horiek kontrolatzen badituzu, azken finean, gero, beraiek, korronte horiek, laguntzia dakate zuri. Orduan, eramaten zaitzake kanpo aldea, bai, olatua hartzeko, edo ez baldin badakizu korronte hori erabiltzen ez badezu kanpoa juteko, olatuen kontra zabiltza, bai, indarrak galtzen. Eta nola kokatzea momentuko egoera hauetara, osea, nola dakizu nuni datoren nahitzea, eta zu hobetekin godezula, zumpa eta olatuak edo, nola kokatzea momentuan. Bueno, guk ondartza jatzegean, aurreneko gauza, segitu edoten geha olatuak ikusten nun puskatzen duen, bai? Orduan, etortzea olatu aldi bat, eta imaginatu ekartzen ditula 4 olatu. Orduan, batek puskatzen du aurrera xio, besteak kanpoago. Zuk begiratzen duzu eta ikusten duzu aldi horrek nun puskatu duen. Gero pasatzen da aldi hori eta urrengoa itxoiten duzu. Ezkerrago edo eskubiago. Orduan, kokapen bat egoten da. Ez beti, kokapenik ez baldin badago, zaila da olatuak hartzea zeatekan beraiek zu harrapatuko zaitue, bai? Baina beste batzutan, desiente garbi ikusten da nun jarri berdezun. Eta egia da, surfean astezeanen, gauzeik zailenetako bat dala uretan non kokatu olatuak hartzeko. Zenbamentuetako olatuak hartu dituzu, bazirudi hau da gaua sekulako galdera baina kuriositatea da. Bueno, hori jende askok galdetu izan dit. Bai. Bueno, hori surflarioke
surf egiten ez dunak eta surflariok olatuak era desberdinetan neurtzen ditugu. Orduan, olatu oso handiak hartu ditut, eta nahi gustatzen zait esatea olatu txikiak ere asko maite ditudala. Denak, olatu mota guztiak gustatzen zaizkit. Eta danetarako suertez dauzkat tabla mordoa, bai bat eta bai besteentzako, orduan nahi posta xola txikiak edo handiak. Gehien bat gustatzen zaitena da olatuak indarra egukitzia. Hori bai, gustatzen zait indarra egukitzia. Baina, iraupena ez da berdina izango, Ez? Arrazoi duzu. Olatuak era desberdinetakoak daude, motzak eta luzeak. Eta motzetan maniobra egiteko, bai, gutxi egoten da denbora eta luzetan gehiago eta maniobra desberdinak egin ditzakezu. Gehiago gustatzen zaizkigu luzeak, noski. Maniobra aipatu duzula, zuek berditu zure estrategiak segun ze olatuetako maniobra hau erola egiteko. Momentuen erabakitzen da maniobra edo olatu bakoitzarako berditu zuen maniobra bat pentsauta. Ikusi, galdera oso polita egin duzu. Batzutan, olatua begiratzen naizeanen, ureta sartu baino lehenugo, zuk ja zure imaginazioakin, bai, iten dezuna da, pentsatu ze maniobra egingo zenitun olatu hortan. Baino, gero pasatzen da olatuak denak ez dira igualak. Orduan, zuk olatua hartzera zoazenen, bai, pixkat krokiz bat egiten duzu zer gustatuko litzaizuken itia. Baino, gero aldatu egiten da, behin olatuan zaudela, olatua aldatu egitea. Orduan, pixkat kanbiatzen joan behar duzu. Edo ez? Oizake, zugufak gebanaka pentsaera argiketa bat egiteko eta. Bai, eta gainera oso azkarra. Zertik erabakiak ez baituzu azkar hartzen, maniobra horiek ez eskizu igualain ondo ateratzen. Baina, hortan datza, intentatu eta ez baldin ondo ateratzen, hurrengoa, aterakoa. Eta imaginatu olatu batak ezaizula edo zer ondo atera, berdeze eske pilaka faktore daude gainera kontrolatu behar. Eta ubetara egoitzezea zeizpezu edo zer horretan aukitzezea. Bueno, eroritzezeanen, onartu behar duzu, eroritzeala, errua, ez zait gustatzen hitz hori erabiltzea, baina zuria da, bai? Erorintzea, gaur traketz zabiltza, edo nekatuta zaude, edo olatua ez da izan zu pentsatzen zen nunaen ona, orduan igual olatu hori azkar itxi du, iriki beharrian, bai? Eta, bueno, altxa burua, jarri berriz tablan gainean, eta segi arrauniten berriz olatu hartzea juteko. Horregatik, suposatuko du, zera, aldaketa bat, ikasketa bat, saiatu gaudego. Bai, egia esan,
surfa nik probatu duten kirolik zailenetako bat da. Bai. Eskiatziakin edo skateakin konparatze baldin baduzu, nahi iruditzen zait zailenetako bat dala. Gero pertsona bakoitzai ere bai, igual kirol batzuk hobeto emango zaizkio, beste batzuk baino. Orduan, erresa ez da. Eta, txikitatikan hasten danak, bai, abantaila bat eukitzeu. Zergatikan, txikitan gaztetan oso harina zaude, eta emateu nekagaitza zehala, etzehala nekatzen, orduan, ordu pila bat pasaitzazkezu uretan, zure lagunekin, eta, orduan asko ikasten. Dokit zesan nun. Egoitzean ez, kulako denboa eman behar dizu, agenasa, agoitzeko, beko, azpian ez ditzeko, horrek ariketa bat dago, entrenamendu bat, agenasa, uneogo kontrolatu behar duzu, Bai, hori izatea zuk olatua surfeatzen naizeanen, ja azkeniko segundutxo hortan, erori baino lehenuo, zuk ja badakizu erortzea zua zela, orduan ja arnaz hartzezu. Eta, surf olatu ertainetan eto txikitan erortzezeanen, etza eroten urazpian demora asko. Orduan ez dago inongo arazoik ito edo, holako, ez. Gero komentatu nahi dut, igual okerinago, baina hortako zaudezu, zuzentzeko surfa. Agian da kirol bat lesio gutxien izan dezakena. Egoten dira lesioak, ez pentsa. Nik uste surflarik gehiena lesionatzen geana belaunak izaten dira. Bai. Posturagatik, eta, hartzen ditugu golpeak. Eta orduan golpe horietan, belaunak trabeska iteu, eta, bai, sortatzaile bai. Zer papel dauka taulak surfeko kirol batean? Ez esan oikoa da. Eta zera teknikoagoa broma da. Zer papel dauka taula baten surfeko kirola? Surfa egiteko garrantzitsua izatea taula egoki bat eukitzea. Zuk pentsatu konparazio bat bilatzearren, zu hasi berria baldin basea, bai, ezin dezula eraman surflari profesional baten taula bat, bai? Diruz berdina kostatzea, bale? Baina diseinua, forma aldatu itea. Orduan, norbaitek esan behar dizu zure surfa ze nivelen dagoen eta nivel hortako taula egokia aukeratu. Gero lehen komentatu duguna, segun eta zer meteotako olatuak egitera zoazen taula batzuk egokiagoak izango dira eta beste batzuk ez. Claro, bai noski, bai, taula oso txikiak olatu handiak hartzeoko ez dira egokiak. Zeratik, taula txikiak arraunketa txikila dute,
eta tabla itxaso handiak, olatuak abiadura handian etortzeia. Orduan, zu olatuan sartu ahal izateko abiadura gehiago berdezu eta arraunketa eskatzeizu. Zer sentitzen da olatu baten barruan zaudenean? Ni badakit zer sentituko nuen, eta da kakabuka. Baina Mikelak zer sentitzen du? Bueno, guretzako zirrara berezia da. Da adrenalina punto bat bai, pozik sentiarazten zaituna, eta, bueno, gustatzen zaiguna da, behin da berriz, sentsazio hori sentitzea. Kanpoko jendeak suflariei esaten dizuete pixka bat egotuta zaudetela, nola egin dezakezuen hori, ez egin hori, suflario, nola jasotzen dituzue halako iruzkinak. Bueno, ez dio kaso handirik egiten, Ke ba? Ikusten da. Eta oso nogaia egiten duzue. Zupa kirol bada, baina, bueno, itxasoakin lotutako kirol bada, hori baina polita horrek, ez? Bai. Nik nire lagunekin hitz egiten detena da, gauz bada olatua hartu eta olatuekin jolastea, bai? Baina hor beste elemento magiko bat dago, eta da ura, itxasoko ura, batipat, ez? Horrek energia berezi bat daka. Eta nik uste surfari horrek emate jola ere bai zirrara hori. Existitzen dira olatu txarrak, edo olatu gaiztoak. Bueno, olatu gaiztoak, olatu txarrak, kalidade txarreko olatuak bai. Azkar puskatzen dutenak, surfeatzeko oso zailak dianak, itxasoa, hemen adibidez Kantauri itxasoan, iparra haizea handia dagoenen, itxasoatan amoituta, orduan olatu kaskarrak egoten dira. Gaiztoak, bortitzak oso indartsuak, bai, baina igual surflari batei iruditzen zaizkio gaiztoak eta bortitzak, eta beste mailako surflari batek hori bilatzen. Baina eguala maila gehiago dakala. Claro. Segun eta ze maila dakasun, olatu desberdinak aukeratzen dituzu. Eta adibidez, surf egitea asmatuko. Bueno, aurion edo Lisboa batez begina da. Segun eta ze hondartzak, olatuak antzekoak eman ditzazkete, bai, eta guk konparatibak egiten ditugu. Mundu mailan bidaiatu dut eta olatu desberdinak ezagutzeko aukera edukiet, eta egia esan antzekotasunak badauzkate. Eta txapelketetan adibidez, nola izaten da zuen antolamendua, nola da txapelketa bat surflari batentzat. Bueno, nik gaztetxoago nintzenean, txapelketetan parte hartzen nuen, eta gero erabaki nuen txapelketetan ez parte hartzea. Zergatik, esplikatuko dizut, eta ulertuko jazu.
txapelketetan denbora bat egotea, bai? Imaginatu daudela 20 minutu edo 30 minutu. Eta hasiera baten lau surflari sartzeia ureta. Orduan, epe hortan, olatuik ez baldin bada etortzen, surflari guztiak ez daka aukera berdina olatuak hartzeko. Batek igual hartu ditzazke 3 eta bestiak 2. Eta beste batek, batez, hor gero, surflari horren abilezia ere badago, kokapena leno, aipatu dugu, arreazio edo neazio puskatzen dula. Baina, nik usteet kirol bada, konpetizioa badago, baina surfaren funtsa dala ondo pasatzea. Zure lagunekin edo zu bakarrik, zuna esun bezala. Horrek surflarioi horrek betetzen gaitu gehien. Lagunekin egotea, jendeakin egotea, surfa elkarrekin egitea eta ondo pasatzea. Uretan broma batzuk esan, kanpora ateratzen geanean, hantxe elkarrei txantxak egin, eta, Nien kuriositate bat sortu zaitu igual ez dauka esan nahi bebezu duke baino. Baino gehiago aipatu duzu olatu puskatzea. Zer esan nahi dauka hori surflari batentzat olatuaren puskatze hori. Olatua puskatzen da, non hasten dan olatua. Nondik norako ibilbidea dakar. Eta horrela gaukatzen duzue olatuak egiten duen ibilbidea, Eta horrela gaukatzen kokatzen zabete. Hori da. Nunatu olatua eta dena. Olatuak puskatzen duenean, apar horrek, arrasto bat uzten du, Orduan, txuria, Eta orduan hor ikustea olatua nundikan jundan. Gero urrungo olatuak ezabatu egiten dugu hori, Arbel baten pintatuko bazen dugu bezala, eta gero ezabatu traputxuakin, hemen berdin. Orduan, olatu batak bestiai kendu ditu. Surfariek asko bidaiatuko zenuen eta munduko kostalde batzuk ezagutu bai. Hemen gertuena zerbait ezaguna egingo zaizuna Kanaria uharteak, oso egokiak dira surf egiteko, bai temperatura aldetik, bai olatu kalitateatik, olatuk daudez maila desberdinentzako, surflari maila desberdinentzako, eta, Mexikon ere ibilia naiz, Indonesian ere bai, uharte desberdinetan. Baina, segundu batea, surfa egiteko faktore batzuk aldatuko dira, edo beti antzekoa da. Segun ze herrialdeta jun behar dezun, pentsatu behar dezu, neguan edo udaran, noiz joan behar dezun, adibidez, hemen, adibide garbi bat, hemen udaran, Donostian, Zarautzen, olatu txikiagoak egoten dira. Neguan, hemengo neguan, handiago. Orduan, zuri segun zer gustatzen zaizun, aukeratuko zen duke udara edo negua.
ze polita, gure sofa oso polita da. Bai, eta ezagutzak ematizkizu surfataz aparte. Eta, bueno, jende berria ezagutzen duzu, kultura desberdinak, jateko ohitura desberdinak ere bai, denetikan, Indonesian, Portugalen, Kanariasen, Euskal Herrin jateko era desberdinak daude, gusto desberdinak ditugu, barazki gehiago jaten dira alde baten, haragi gehiago besteen, arraia, bueno, denetikan. Eta adibidez, sofa egiteko euria egiten badu. Ez da zer pasatzen. Ez. Nik esango nuke Ondo. ondo dagoela. Hobeago. Batzutan. Zedekan, segun eta euri hori haiziakin, adibidez, hemen Kantauri itsasoan, euri hori haize bolada batekin sartzen baldin bada iparraldekoa, bai? Ipar-mendebaldeko haize horrekin, ba igual olatuak trakestu egiten ditu. Baina pasaliteke kriston zaparra da bota, haizerik gabe gelditu eta itsasoa leun ustea, bai? Orduan, olio bat bezala gelditzea itsasoa eta orduan olatuak kalidadea irabazten dute. Zer bugu izan duzu surflari bezala, helbugu pila bai, edukiko ezin ditu, desio pila bai, nahi pila bai, baina hola esateko, hau lotu nahi dut, eta hau egitea gustatuko zitzaidan. Bueno, nik uste helburuik handienetako bat izan dela, handietako bat, olatu desberdinak ezagutzea eta olatu horiek menperatzea. Bai, lehen esaten izan bezala, txikik, handik, errezak, zailak, hori edanetan txukun moldatzea. Eta ondo pasatzea. Nik uste importantena ondo pasatzea da. Igual hanka sartzen, baina ez dakazu surf eskola bat. Ez. Nik dakatena da, orain surf oholak egiteko tailer bat. Hori izan du. Bazakien bazen eukan nola espazio baina nekin edo tailerra zen edo eskola bat edo tailerra da. Bai, tailerra bat. Eta nondik ateratzea horako tailer bat muntatzeko gogoa. Bueno, azken finen oso umetatik hasi nintzen ni surfeko mundu hontan, surfeko tablai dakasun maitasun hori, bai, zuk zure eskuekin egitea, zuretzako zuk erabiliko duzun tabla bat, nik uste hortik datorrela. Eta jendearen eskaerak edukiko dituzu, Bai, noski. Surflarienak eta... Bai. Zuke surfaz aparte zer egin duzu, ikasi duzu, lana egin duzu, edo bakarrik surfa izan da, zure bizitzako muina. Bueno, bizitza osoan zehar, surf egin dut, baina hortaz aparte, ikasketak egin ditun formación profesional, FP2, mekanika arloan, eta gero hori bukatuta gero, lanean hasi ginen. Zer musika entzuten duzu? Bueno, nik musika ez zait bat bakarrikan
gustatzen, musika danetikan gustatzen zait. Segun ze momentutan, musika desberdinak. Nik adibidez asko gustatzen zaitena reggae estiloa da, bai? Baina entzun dezaket musika klasikoa baita, Igual etxean ez, baina kotxeak gidatzen ari banaiz, bai, eta oso lasai, eguerdi parte hortan, bai, eguerdi inguruan, irratian, musika klasikoa entzutea gustatzen zait, edo goizean. Danetikan, edo heavyare, bai, adibidez, Metallica entzun dezaket, bai. Ez zaitena bate gustatzen, da, reggaetoia. Hori zabera, no? Ez zait bat ere gustatzen. Aipatu duzu urria. Bai. Musika estiloen eta bomba nahi. Entzungo zenun. Bai, noski. Polita. Bai, oso polita da, asko transmititzen musika bat, eta, bueno, imaginatu, zenbat eta zenbat urte pasadian, eta oandikan musika bizirik da. Guanuk entzuten da. Hori da. Dizela. Polita da. Zuk ere guztoko ezula, Bai, dakaola eurismo bebeste bat eta alaitasuna. Bai, hori da. Baina bere ahots pekuliara bere jazteko modua jamaikakoa. Hori da. Bai. Polita. Mikel zentzila zuen zaletasunak. Txufa, noskiro ere. Zaletasun edo da. Igual txufara zuen zaletasun bakara. Ez, kirol desberdinak egin ditut. Surfakin lotuta, skatea egin dut, gaztetan skate desiente. Gero igeriketa ere bai egin nun, konpetitzen duen gaina. Asko gustatzen zitzaiten igeriketa, eta asko gustatzen zait igeri egitea, eta itsasoan gustatzen zaite igeri egitea. Nik oain udara etortzeanen, hile egunero egiten dut igeri itsasoan. Eta gero beste kirol bat bai, beste pare bat dauzkat, mendiko bizikleta ere egin nuen, 5 bat urte oso zentrauta, bai, mendiak ere badu magia hori, bai, eta bizikletakin, ze esanik ez, asko gustatzen zitzaiten jeistea, bai, baina jeisteko aurrera hile inberda. Izerdila larri ateatzea, bai. Oioko kabela kirol bebia beteko ezagutuko duzu eta betakoak ezagutuko zantuz. Bai. Baina gero gustatzen zait, alba da, naturakin egitea kirola. Leku itxitan berren, beti natura, libre. Azkenik bizilean mundu jaldakit nola definitu mundua zogarri eta iun honetan zuke kezkak izango dituzu normalaren bezala. Zentzutia loak entzen dizuten mamu horiek, nola izena dute? Bueno, mamu horiek, badakizu, leheno aipatu izuten bezala, negozio
kontu horiek, bai, tailerreko kontuk. Gero, bueno, urtean poderioz, buruko behin batzuk ematen dizkidate dauzkadan lesioak, belauneko lesioa, sorbalda, gerrilla, hor badaudez puntu batzuk, pixkat, bueno, batzutan izorratzen zaituenak, eta, bueno, horiekin burrukatu berdana. Bueno, ea hobetzen ditugun abelo eta gauza. Nik esan behar dizut bakarrik mila, baina mila iparezko etortzea bat benetan. Zuri. Esperientzi polita izaten nahi da, eta nire bai oso pozik nago. Azkenen, ez zu Donostin zaude hemen, eta ni Oriotik honea etortzea, ez zait bat ere kostatzen. Eta, bueno, ikusizun bezala, tartetxo hau bilatu deu, eta ze ondo pasa deu. Oso ondo. Bilaleko diago, agur gure ikuslei. Bai, noski. Agur! Aio!